Gure rankingeko podiumera heldu gara. 3. tokian, etsaia etxean bertan topa dezakezu. Eta gaur, esan duen bezala, beste eratako jende bat ezautuko deudiala zapuztaileak edo aguafiestasak. Vamos a brindar. Perfecto. Muy bien. Alegría. Eso que salga hecho, ¿eh? Montaje buenísimo. Ya. Bai, hemen gainean ni pentsatzen dut, gaztek eta zarrak eta danetatik daudela, Está plagado, de arriba abajo. eta oso espezie euskalduna dela, oso guria dela, beti koletila edo esan molde berdinekin hasten dituztelako erantzunak dela, bai baina. Egoendik etzazue jarri, favorez. Hostia, me lío con quien sea. Zapuztaileak. Zapuztaileak jarri dute hor, zera, pagarik eza aurretik, ja, bai, baina, jarri. Nei hemen spoilerrak egiten, Juego de Tronoseko zea bat, ematen dut, beti spoilerrak egiten dizkiazu. Zapuztaileak. Az gaitezen, zu ilusio handiakin hasten zea gauzak esaten, gauzak komentatzen, eta adibidez gaur, goizian, kriston eguraldi jeitezun, beru jeitezun, baino zapuztaileak beti hause erantzuten du. Bai, baina, arratsalderako aldaketa dator. Si se compra un chubasquero de visita. Eta esatezu nire gozoa putzu batean. Hausnek erdarak da bota etena, baina, ulertu jazu. Hori, Alaxe izan da. euskara zuzentzaileek, Bai, maidere musu handi bat. Beti oso zoriontsu egiten nauela Donostiara etortzeak. wow, nola esan duk, gozoa, nire gozoa putzu batean. Bai. Wow, itxuetxaile automatikoa bada hor. Pagadi.